Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ni Luis Aristoi deitzen naiz. Lustarra, 20 urte ditut, eta lapurtarra ere, eta gara, Ni Xerbin Kamlo, 26 urte ditut, eta berdin, Lustarra, eta abokatu ikasketak egite ditut. Ongi etorri Zugarramurdira. Non gaude? Hemen Luzoko parke batean, ondoan Agizuri, egiko gela bere garaian, eta Luzo, basen Nafarroa eta Lapurdiarteko egi horretan. Zenbat jende bizi da Luzon? Estatistikak ez dazkit azkenak 1000 pertsona inguru egaren nuke. Trompatu ez da gitxo gara, oker banabilen. Hoietatik zenbatzu diren gazteak? Gazteak, zonbat? Ez dakit, nezak erratxo beraz zehazki, baina pentsatzen dut 150. Zugarramurdin bizi dire 220 pertsona inguru. Gazteak 25 bat errango nuke olako zerbait. Bueno, gero ere bai daude aurrak, baina gazteak 25 bat. Zein da herri honen bizimodua hola laburbilduz? Egiaren bizimodua? Egiak berak bizimodu bat baduenik ez dakitxo bera, egitarrak hartzen marin baditugu, ez du sobera aldatzen, ez dakitze erantzun duten itxasun eta ondoko egietan baina holako gauza bat izanen da. Gehien bat bizitzen da herritik kanpo, ikasketak eta lanak azkenean Zugarramurditik gaten direlako. Hemen eskolak bakarri daude haur txikientzat eta lanak ez daude aukera honit, badituzu hurbil bentak, baina ez da kristoineko etorkizuna erraten dena. Gazteena egunerakotasunean? Gazteena beste egietan bezala, batzuek ikasketetan, hemendik urrun, Baiona izanen ez edo urbilena, baina beste ez Tolosa, Bordale, hegoaldean ez dut uste badenik, ez da ez. Eta hori ikasketak edo lana. Aski goiz ere lan egiten da hemen oraindik ere eskulanetara bideratzen baita jende hainitz oino eta hori, jaren nuke. Egunerokotasuna lana, gero asteburuetan egira itzuli eta inguruko ekitaldietara edo bestetara ibili. Bueno, ez dituzu haunitz gauza egiteko, eta orduan horrekin joditzen zera pixkat, baina gero dago ongi, ze ez dago jende haunitz eta egoten altzara lasai lagunekin. Zure ustez ongi kokatua dago herria geografikoki? Geografikoki baina ustez. Baionatik hurbil, Garazitik hurbil, eta bai hori pixkat erdian kokatua da, gurutze bide bat edo. Bueno, berez bai, baina dago denetik pixkat urrun. Edozein herria handitara hilatzeko ez dena sara behar dituzu 20-30 bat minutu, baina berez ez dago leku txar-txarrean. Herriko ze gazteekin duzue harremana gehien bat? Olako egitipietan, pixka bat gazte guztiekin harremana ez daki, baina bederen elgar ezagutzen dugula eta hori.
Jaren nuke gure kasuan gaztetxekoekin dugula jeman. Ez da hit, pixkat iparraldean dira herri komitea, herri batzordeak edo deitzen diren horiek, bestak antolatzen dituztenak eta hori, eta gero bada gazte asamblada bat edo gaztetxe bat ondoan. Gure kasuan gehiago gaztetxetik ibiltzen gira. Nire adineko mutikoak, urte bat bi zaharragoak, nahasi barra gara jendeakin egoteko, ez daudelako nire adineko aski, baina horiekin dut harreman handiena. Asteburutan eta etxean nagonean Zugarramurdiko gazteekin, mutikoiekin, eta bertzenaz kanpoan nagonean berez iparralde guztiko personekin. Badaude Xiberutarrak, Hendaiakoak, alde guztitakoak. Herri honek bizi sozial handia du? Ez dakit, aski da inguruari begiratzea pixkat eta gero depeitzen du, adibidez garai honetan uda heldu dela eta hori bada pala txapelketa bat, horrek biziarazten du pixka bat egia. Izango dira ere ezkej eta eskuin jauteriak eta holako egiko bestak ere. Baina batzutan bai, landa ere muko egi, mila biztanleko egi batean bezala, ez da, bizi sozial ikaragarria ere. Ez du olako bizi soziala handia, badago jendea eta orduan azkenean zure taldea atxematen duzu eta haiekin bai iten adituzu gauzak da, baina azkenean gero ere turistek, nola badauden sobera turista, da pixkan nazkantea, ateratzea adibidezu dan, dagolako pila bat jende eta ezin zara egon gustora. Adibidez, konfinamendua eta gero egon zen pesta honitz hemen, iparraldeko jendea etortzen zelako, eta orduan hegoaldekoak ere bai hasi ziren tortzen, baina bertzenaz ez da egoten besta hondik herrian, besta normalak da, baina asteburutan eta ez honit. Herri polit eta inguru ederra duzue? Biziki ederra da, egia. Bai, nik atxemaitu dut luso aski ederra dela. Plaza, egi barnea ere, eta bai, bada natura, ingurumena, mendiak. Inguru giroari buruz ardura badute bertako gazteek? Batzuk bai, beste batzuk ez. Ez da holako borroka klimatikoa, baina ez dakit, ez da borra botatzea, atxematen baino zerbait basura botatzea, holako gauzak bai. Bai, arduratuak dira, en ustez aski kontzientziatuak gira, nolabait, zakit, bai. Zerbait iten duzu ez dakit, zaborrak direla edo... Bakotsak bere etxan birziklatzen ditu eta zaborrak emaiten ditu behar den zikinuntzian, gero ez dut eta ustez gaztek ez dute uste ere nolabait bai ingurumena babestu behar dela zure ekintza individualetatik, baina ustez uste dute ere kolektiboki eta osotasunan behar direla aldatu gauzak. Nola ikusten duzu egoera? Ez nuke erranen herrian bertan haunitz aldatzen duenik, ez dagolako hainbertze jende normalean herrian. Mendian igual noiztenka batzutan atxematen alko duzu basura zerbait, baina ez da ere zaunitz, ez nuke erranen gehien aldatzen dena da temperatura kontuak, igual uda beroa edo negu beroa edo gotzan, baina bertzenaz ez dago aldaketa hondik. Gaia komplikatua da, eta bai, egoera aski txarra da, etengabe jaiten digute txarra dela. Gero, bai, gero barla, bai, aldaketa txarra da, egoera txarra da. Gazteak solasten zate aldaketa klimatikoari buruz? Ez nuke erranen gai garrantzitsu bat denik gure artean. Aski gutxi egia egan. Aski gutxi, beste gauza batzutaz mintzo gira egan, bai. Eta bada mugimendurik edo inguru giroaren zaintzaren aldekoa edo talde ekologistarik edo zerbait bada? Talde ekologistarik berez ez da, baina badira gazte batzuk nolegan ez dutenak soilik alo jau lantzen eta uste dutenak ez dela soilik ekologia gaia landuz mundua salbatuko dela. Bakla lotu ere ekonomiari, ekonomia ereduari eta beraz, bai gazte batzuek osotasunan mundua osotasunan ikusten duten antolakundeetan parte hartzen dute.
Herriko haur eta gazteek non egiten dituzue ikasketak? Hori pixkat lehen ejan dudan bezala, hemendik behar da mugitu, berez bai Luson ez delako kolegiorik ez da ere, beraz jadanik hortik behar da atera kolegiora joiteko, bigarren mailara joiteko. Eta goi mailako ikasketen egiteko, Baionara eta Bordale, Tolosa dira ustut zentro handiak, zeinetatik dena gutxi gora bera egiten alder. Eta hori hegoaldean ez dut uste badenik sobera. Hori pixkat ikasketei daukienez, eta gero ejan bezala gazteriaren sektore handi bat, hala ere oraindik ere bideratua da eskulanetara, eta beraz, hala ere Baiona aldera joan behar dute, pentsatzen dut formakuntzaren egiteko, eta hala gero itzultzen dira hortik aski fite. Orduen, lehen maila hori, bai herri bertan iten dela. Depeitzen du, euskaraz ikasi nahi baldin bada, jadanik behar da kanbora joan 10 ikastolatik, edo orain itsasura. Itsasun baita ere ikastola bat. Beste ez, hemen bada eskola bat, ez dena mugiltze eredua. Hemen iten aldire 9 urteak arte, eta gero ganbarra da Urdazubira, dagola ondo-ondoan, eta hor DBH bi arte. Baina bertenaz ez dago berte ikasketa ikiteko aukeraik hemen. Hemen aipatu dituten ikasketak dire denak euskaraz. Orduen gehien bat, jendeak gero lanbide heziketara jotzen du edo unibertsitatera ere haunitzek. Depeitzen du, egiazki ez da gitxo bera nola ejan, nola ikusi hori. Bietarik bada, bietarik. Txazat. Hasieran denagaten dire orokorretik, eta gero badago jende bastante sartzen direla FP-tara, baina alere badaude batzuk ere egaten direla unibertsitatera eta badago nahasketa bastante hortik. Herriko gazteak herrian gelditzen dira gero bizitzen? Oroak bai, jaien nuke, ez dakit denez behar izanarengatik edo hemen ondasun bat dutelako aita bengandik edo hori, baina uste dut ere jendeak hemen sortu den jendea eta hemen handitu den jendea ongi ikusten duela Luson bizitzea. Hori hainbatean seinale ona delarik, hala ere, egi batean egon nahi izatea, eta uste dut, bai, hene inguruan ikuste dituzten ez gero, bai, hala ere goiten da Luson jendea. Edo inguruetara, baina hemendik ez sobra joan. Badaude batzuk hasieran hemen gelditzen direnak, baina gehienak normalean ikasketak inta gero gaten dire, eta eso gero ja familia bat badutenean itzultzen dire, haien berezko herri hortan bizitzaren xarmakin, baina berez ez. Lan eskaintza badago gaztentzat? Egian berean ez da gauza handirik, lan eskaintza bezala, behar da hemendik mugitu. Adibidez ikasketak unibertsitatera doazen horientzat, bederen kostaldera edo Baionara joan behar dute, Baionan ere unibertsitatetik basa diren guztientzat ez da itezpadako lanik. Hemen Luson ez sobera, gero hori eskulanetan ibiltzen direnentzat, bada zurgintza eta holakoetan, bada adira enpresa batzuk hemen, eta Luson adibidez bada bat, enplegatzen dituena nahiko jende, beraz. Hala ere, bada ere posibilitate hori. Lan aldetik badaude bentetan eta lanpostoak edo udan laniteko ostalaritzan, ze tortzen dire turista honitz, baina bertzenaz ez dago urte osoan zehar mantentzeko lanbide honitz, eta ordan gazteak normalki gaten dire kanpora lanbila. Bentetan zerbait atxematen alduzu, baina hori da gehiago gazteentzat da gehiago udako lan bat, igual asteburutan, baina ez da etorkizun luzerako lan bat. Etxe bizitzen afera nola dago? Erresa da hemen etxe bizitza bat alokatzea edo erostea, ez dakit prezio aldetik eta... Etxe bizitzaren arazoa hemen bada arazo bat ere, nahiz eta ez diren kostaldeko prezio egigarriak, jadanik hasten dira hortik ere ez urbiltzen, baina igotzen hainitz. Izan da gainera COVID-aren eraginaren ondotikako fase hori, nun prezioak igan diren, eta hori komplikatua da baita ere hemen jabe izaitea jadanik gazte zielarik, eta alokatzea prezio duin, ez da, prezio aski irisgarri batzuetan jadanik ere komplikatu izaten da. Zu zeroni erran duzu zuzenbidea ikasten nahi zarela, Bai. nola ikusten duzu gero zure lan mundua?
Nik ikusten dut, abokatu eginen dudanez, epaitegia Baionan da, eta beraz Baionan lan eginen dut ala behar ez. Beraz hori, ez dut horren aldetik segura burua utzi behar, bakit gutxi gora nora joan. Ze ikuspegi duzue gazteok gai honen inguruan? Gazteok. Gero beti bezala dependi zen gazte, genero berdintasuna zeintzen zutan bardenen ulertu, ez dakit. Hau da, 150 bortxaz denetan izaitea, leku guzietan 150 emaztea izaitea eta gizona izaitea. Horien ustez ez da gazten buruan edo gaztek ez zute hola ikusten emazte zapalkuntza. Eta hor, bai, emazteak kontzientziatuak dira, nolegan genero auziari eta dena, gizonak ere, ni ustez, mutzikoak ere, behar gutxiago ez baitzira hain kontzernatuak. Baina ara, ustez ekologia gaia bezala, hor ere ez da talde feministarik. Naiz eta hala ere gai hori gehiago aipatzen den, baina badira gazte batzuk jardutzen dutenak antolakundeetan, nun gai hau aipatzen den, baina ez soilik gai hau aipatuz. Errango nuke badela denetatik, erran nahi dut, badaudela batzuk direla feministagoak berte batzuk baino, berte batzuei berdin zaie, baino berez gazteak errango nuke gai hortan bai gaudela bastante sartuak. Eta gai honen inguruan badago eztabaidarik, bertako emakumeek eta aldarrikatzen dituzte beren eskubideak? Ez, egan hor, ez. Zuen lagun artean dauden neskekin eta gauza hauetaz etzate solastu, beraiek ez dute... Bai, jaiten dute. Gai hori aipatzen da, baina... Eta bai solasten dugu gai horretaz, baina... Ara... Bai regularki aipatzen da. Joaitzen naiz adibidez pesta komitean aipatzen zen nola guk naturalki edo hola mutzikoak bidatzen ditugu lan bat egitera eta neskak beste lan bat egitera eta beraz entzatzen da pixkat emazteak adibidez baserak egitera edo ez mugiztea hortara edo holako gauzak. Hobeki repartitzea lana. Holako iniziatibak badira. Ez nuke erranen halako eztabaidarik badenik, badago jendea dagoela sartuago, berte batzuk gutiago, baina ez da eztabaidarik denak gaude berdintasun horren alde. Nik errango nuke gazteen artean dela bastante berdintxua orantxen berean. Egia da ere bai, orain gaudelako gazteak mutikoak eta gero gainetik daudela gehienak neskak. Eta ordan hor ere bai badago adin horrekin nahasketa, baina normalan nahiek dute guk baina botere gehiago. Niztenke egiten dire gauzak, adibidez pandemia baino lehen nintzen autodefentsa feminista ekitaldi bat, taula, baina gauza handiko lan niztenka bai. Hemen bizita ikusten dituzu tipiko baserritar batzuk direla superpatriarkak eta ikusten dituzulakoak, baina aldi beran ere bai ikusten dituzu jende xumeagoak horiek bai gaten direla aldatzen gehiago. Herrian gazteak elkartzen zate? Bai, gure artean elkartzen gara. Adibidez badago elkarte bat bestak eta antolatzeko hor bagaude kuadrilla pare bat. Gero ere bai adibidez badago Akelarrenea dela etxe bat bezala baina herriana eta horra adibidez gazteak batzutan iten ditugu bestak taula. Eta horren bai, azkenan elkartzen gara, ez gara herri horren hil bat. Elkartzen bai eta elkarte batzuk ere sortzen. Egan bezala lehen, labur biltzen dela hola, herri batzuk alde batetik, beste batetik gaztetxa, ez da hain zurguna ere batzuk badira bietan. Eta bada ere orain elkarte berri bat, zahar gazte deitzen dena, eta da gazteak
gaztetasuna eta gehiago heldutasunaren arteko pasarte horretan. 28 urte gaineko zuzendua zaiena. Horiek adibidez antolatzen dute aipatutako palatxapelketa hori. Gazte mugimendu berezirik bada, hontaz aparte? Ez nuke erranen badagoenik mugimendu berezirik. Bueno, berez, bestaketa egiten dituen elkarteoi suposatzen da dela elkarte kultural bat. Zeba, gero bai antolatzen ditu berte gauza batzuk, okupatzen da mas generalean herrian egiten diren ekitaldi guztietaz. Berezirik ez, baina badira hemen direnak gazte antolakunde batzuetan eta hori. Non elkartzen zate normalean, baduzu gaztetxerik? Badugu gaztetxe bat eta elkartzen gira gaztetxe horretan bai elkartzekotan eta Lugusoko plaza batzutan ere gutxiago orain, baina bere garaian bai biltzen gira. Pixket kontaidazu pixket gehiago nola dire Lugusoko bestak? Lugusoko bestak dira, hasten dira zikiroarekin beti. Ostiralez emaiten den zikiro horrekin eta egiten da beti Agogilaren 15 inguru horretan. Eta beraz horrek markatzen du noiz izanen den ere gaualdi potoloena. Eta beti izaten da 15aren bezpera horretan. Eta egiten dira pintxo batzuk eta kontzertu, pixkat, azken urteetan programazioaren aldetik edo gutxitu da, baina izan dira, ere programazio ahi-gahi batzuk Luguso bezalako egi batentzat. Adibidez urte batez izan ziren Begitxerrak eta Willis Drummond bergabaldian. Hori. Gero 15ean bada egitarren arteko bazkaria eta guk gaztetxearekin ere batzutan eskaintza bat proposatzen dugu. Afterra ere bada, baina. Besta hauek eta gazten artean antolatzen dituzu edo udaletxetik egiten dire? Gazte hori aipatutako herri komite horretan antolatzen dira, eta bainiz dira, ez dakit zozokeriarik egin gabe, 50 bat, uste dut. Bertzetik inauteak, libertimenduak aipatu dituzu, horiek nolakoak dire Luguson? Inauterik garaia, uste dut, izaten dela iparraldean, eta gainera gerozta gehiago bizia edo baduela. Azken urteetan hasteko libertimenduak pixat loratzen ari dira ezkerta eskuin, eta gure kasuan ere uste dut hasi ginela duela 4 urte, duela 5 urte gehiago, elkartzen makea eta lekorneko gazteekin, eta libertimendua buntatzen. Horren inguruan beraz ere iauteriak antolatzen, eta hemen partikulazki kaskarotak direnak etxez etxe ibiltzea, dantzak emaitea, bertsoak emaitea, kantoak emaitea, janari eta hori, aterpe bat etruke eta hala, iauterien labur biltzeko uste dut ez dela deus antzi bina hori da. Luzeak izaiten dira ere batzutan bina. Ze ikuspegi duzu bertako gazteok orokorki Europarekiko? Gazteok aski urrun ikusten dugu gai hau. Europak batasuna gaiten dut. Gero bai Europako egitar gisa kontseratzen gira, Europak kontinentean baikira. Baina Europak batasunai buruz ez dugu ez gira sobra mintzo. Aski urrun iruditzen zaigu eta beraz ez. Iduritzen zait gehien gelditzen zaigula pixkat urrun Europa. Zeba gara txikiak eta bera da handia. Eta ordan ez dugulako konparaketarik, baina bertenaz ez nuke erranen badagula ikusperi berezirik, badago jendea, dagonak kanpoan ikasten, daudenak Parisen, eta hola batzu, eta ordan horrekin, ez dakit, errango nuke gaudela bastante irekiak Europara alere. Herri mailako gauzetan, Luguson egiten diren gauzetan, gazteek parte hartzen duzue. Bai, ahunte. Gazteak dira ere ustut bultzatzaile, elkarteetan, dantza elkartean, pesta komunitean, gaztetxan eta denetan. Egiaren bizian parte hartzen dute gazteak. Euskal Herriarekiko duzuen ikuspegia? Badut, ez dakit dan ere herria, sinesten dut Euskal Herrian independentzian, sinetxe edo horren partaide naiz, eta iduritzen zait herri polit bat garela, eta honitzen ematen aldugula gerora. Zein da? Bai, egia hor, dependitzen du gazteaz, egia erran.
Batzuek be Xerminek ejan zuen bezala, baute lotura hegoaldearekin, Usua abian dira, eta beraz ikusten dute nola egan Euskal Herria osotasunan, hegoaldearekin batera, eta beste batzuek ikusten dute Euskal Herria iparraldea soilik, bezala. Hala. Ze hizkuntza ikasten dituzu hemen eskolan, normalean? Eskolan, dependin hor, eta Euskara, biztan da, frantsesa, eta gero inglesa eta espainola batez ere. Hain ustez gazteak oroak ez dira biziki adituak hizkuntzetan. Xerminek bai, badakizki hizkuntza anitz, 5 hizkuntza edo argigarria da. Baina gero inglesa eta espainola oroak ez da biziki untsa menperatzen. Ikasten dire 3-4 hizkuntza. Bizi garelako justo mugan, eta badago turismo haunitz, orduan euskara, frantsesa eta espainola azkenean gehienetan ikasten da, gehien bat gure adinekoen artean, eskolan ikasten ditugulako, eta gero horrero bai dago inglesa, eskolan ikasten alduzula, iten balin baduzu, eta orduan, pues hori bada, hirukin nik uste denak gaudela. Zein da euskararen egoera orokorrean hemen Luuson? Atxamaiten dut badela olako berpizkunde bat. Hau da, bai zaharrek badakite, belaunaldi batek hor pixkat mediana denak badaki ere, eta gazteetan gerozta gehiago ikasten da euskara eskolan eta bar. Transmisioan izan da utxune bat, eta beraz eskolan gehiago ikasten da, eta gaztean parte alere importante batek badaki. Zugarramurdin euskarak badu egoera askion bat errango nuke. Badaude batzuk ez dakitenak, baina generalean da herri euskaldun bat, euskara da mintzatzen den hizkuntza, eta edozein gauzantzat mintzatzen zara euskaraz herriko jendeakin. Etxeetan euskaraz solasten da? Bai. Ustez etxe batzutan bai euskaraz mintzatzen da, eta beste batzutan bat ere ez, jakinez gurasoek ez dakitela, eta egurrek ere ez. Eta badira, anitzetan ere ustez bada diglosia fenomenoa etxan. Oda, aurrek dakite, gurasoek ere agian, baina frantsesez ari dira gehien. Eta hori da erraitate bat. Karrikan aitzen da euskara? Karrika bizi bat ez dakit badenetz, baina bai, pestetan eta entzuten da bai. Pestetan eta beste lekuetan ere. Adibidez hor, kabalkada elkartean entzunen da euskara, eta euskara lehenesten da batez ere. Zuek lagun artean nola egiten duzu, edo segunorekin edo non? Bai, Xerminekin ari gira euskaraz, egia da frantsesak badola leku garrantzitsu bat ere. Nik ala ere gehiago frantsesa entzuten dut gazten hartan. Ere ez da parte batek ez daki euskara, eta bortxaz beti ere euskaldunen artean ere bukatzen duzu frantsesez mintzatzen. Administrazio aldetik, hau da udaletxean eta paperak eta gauzoiek euskaraz egiteko aukera bada? Bai. Ere bidunan da dena, adibidez herriko etxeko langileak daki euskara ere. Beraz mintzatzen altzira euskaraz herriko etxean. Bai, agur bero bat. Agur bero bat, edu gira laster. Zugarramurdin alde guzitan badugu bista berdea. Leku ona da, baldin bazara, zu oso mendizalea. Normala data hemen egonta gure herri mirestea. Baino turismo tankapotarrez bilakatzen da tristea.